Arratsalde on guztioi eta kaixo berriro, maiatzak 3 ditu gaur eta asteartea da. PSOE, PP, Vox eta Ciudadanosen talde parlamentarioek uko egin diote Kongresuko bozeramaileen batzordean emandako botoekin politikari independentistei ustez egindako espiotza argitzeko ikerketa batzordea argitzeari. Unidas Podemosek eta Espainiako gobernu kide parlamentarioek eskatu bezala. Hala ere, bilera berean, alderdi independentistek, Más País eta Konpromisekin batera, Pedro Sánchez Espainiako gobernu presidente osoko bilkuran agertzeko eskaera onartu dute, eta hori delata, azalpenak eman beharko ditu espiotzaren auziari buruz. Estamos en el momento de aclarar qué ha sucedido y de hacerlo además con absoluta claridad. Al mismo tiempo que nos dirigimos a la justicia, nos hemos dirigido a todos ustedes, para dirigirnos también a la opinión pública. Ez konfidantzaik gobernuan, ez demokrazian, ez ebez. Osa, espiatuak izatea da, nankero zer. Eta zeinek espiatu ditu batzuek eta zeinek bestiai. Eta horrek nik dut bi hipotesien aurrean jartzen gaitela. Eta bi hipotesi horiek ustut nahiko larriak direla. Alde batetik, estatua izan bada, zelatatua izan dena, nolabait agertzen da, zeneik ez daukala efektibitatea horrelako erasoi aurre egiteko. Eta bigarren hipotesia da, estatuak baino gobernuak bultzatu dituela espioitza kasu horiek. Eta orain nolabait, justifikatzen era direla, eurek ere biktima bezala agertu zor. Gobernuaren estrategia hori bere burua biktimatzat jartzea, baina horretan bere burua urtzen du baita ere. Batetik gobernuaren segurtasun hori kolokan jartzen duelako, ez dakit estrategiko egokiena da, bereziki hori, bere burua eta bere defentsa asko ahultzen duelako. Cuando se determine todo lo que ha ocurrido, pues tendremos que valorar qué hay que mejorar, qué hay que cambiar, porque es evidente que se han producido ataques y por tanto eso hay que mejorarlo, eso hay que cambiarlo y lo haremos en el momento oportuno. Hala, ikerketa batzorderik ez espiotza politikoa argitzeko, baina Sánchezek agerraldia egingo du. Edonola ere, Mertxe Aizpurua, EH Bilduko diputatuak, nabarmendu du ikerketa batzordea beharrezkoa dela auzia argitzeko, eta Aitor Esteban, EHko diputatua ere bat dator Aizpuruarekin. Zer gertatuko litzateke sekretuen batzordean? Bertan, hori batzorde bere funtzionamendua eta era guztiz arrunta da. Ez da ikerketarako, kontrolarako, informazio emoteko, baina besterik ez. Eta hemen, konfiantza apurtu egin da, eta benetako ikerketa bat egin beharko litzateke. Gobernuko presidentea eta defensa ministra arakatu dutela jakitea larria da, baina horrek ez dio larritasuna kentzen aldez aurretik salatu diren hainbait espioitza kasuak, baina eta horrek ez du lausotu behar inolaz ere masiboki egin den espioitza kasu hau. Espero dugu gauzak argituko direla, ze benetan beharrezkoa da eta kalitate demokratikoaren onurarako beharrezkoa. Miguel Zupiria, Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak gainera azpimarratu du lakoak badakiela ez dela lehendakariaren eta sailburuaren kontrako erasorik izan. Baliabide guztiak erabiltzea eta argitzea itxuraz personen komunikazio eskubideen kontra eta pribazidadearen kontra egon diren eraso hauek benetan gertatu diren edo ez jakiteko, eta bermatzeko bai erakunde publikoek, bai alderdi politikoek eta bai ordezkari politikoek askatasun osoz eta berme osoz bete ahal izango dituztela beraien eginkizunak. Kezkaz ikusten dugu gai hauen inguruan, Estatu Espainiarraren izena auzitan ipini dela bai Europa mailan eta bai mundu osoan, eta horregatik uste dugu Espainiako gobernuak lehenbailen eta modurik eraginkorrenean argitu beharko lituzkeela auzitan dauden espioitza kontu hauek. Gurean gaur magazinean berriz, Oiana Etxebarrieta EH Bilduko idazkari feminista eta legebiltzarkidea izan dugu gonbidatu nagusi gisa. Eta ezer baino lehen Pegasus auziaren inguruan galdetu diogu eta azken berria izo ondoko balorazioa egin du.
Uste dut benetan larria dela, ez? Aurrean daukagun egoera hau, larria izan zen dagoeneko, ez? Bai, hainbat politikari katalan, euskaldun eta gizarte mugimenduko kideek hainbat zelata, ez? Salatu zituztenean, eta honek azkenean beste fitxa bat ekartzen dio dagoeneko larria zen zerbaiti, ez? Eta erakusten diogu nolabait sistematikoa den praktika baten aurrean gaudela eta badirudiela inor ez dagoela, ez? Horretaz salbu. Hala ere, sakelekoen bitartez espioitza egiten dela ez da kontu berria, batez ere entzunketak eta disidentzia politikoarekin lotuta, baina Pegasus auziak beste dimentsio bat hartzen du. Estatuek soilik eskuratu dezaketen programa delako eta politikari ezberdinak izan direlako zelatatuak, baita Espainiako gobernuburuare. Alease iritzi du zibersegurtasunez gurean Gorka Juliok entzun. Identifikatzen dugunez, zibersegurtasuna ere garrantzitsua da, beti markatzen da, ez, beti agertzen dira erasoen aurrean aipatzen da zibersegurtasuna, ez. Nik beste era batera interpretatzea nahiko nuke, hau da, ez, herritarron o hiritarron segurtasuna defendituko duten erakunde, entitate eta horretan, baina beti agertzen zaigu justo eraso edo zibererasoak agertzen direnean bakarrik, egunerokotasuna eta herritarron bizitza, ziberbizitza nahi badezu, zaintzeko moduan. Kasua hauxe da, berriro ere, eta eraso honen aurrean normalean estatuek egiten dituzten praktikak dira, orain badirudi bakarrik batzuei afektatzen dienean dutela garrantzia, eta hori da kezkagarria. Zentzu horretan kuriosoa da, orain argitu izan adibidez Estatu Espainoleko Sánchezi eta beste karguei egindako zelatatzeak, igual era oportunista batean, zen aurretik ere bazen, baina aldi berean gauza bat gertatzen da, eta hori aitortzen dutenean eta esatu dutenean kanpo erasoak daudela edo kanpo erasoak izan daitezkela hauek, aldi berean nolabait onartzen ari dira, behar bada Kataluniar eta baita ere H. Bilduko kide batzuei egindako zelatatzea barnekoa dela. Azkenean batzuetan hitzek badute esanahi karga berezi bat eta kasu hau da, baina ez da bakarra esanahi eta hau gero eta gehiago ikusten ari gara. Legea aldatu zuten ziber erasoen aurrean defentsa bakarrik ez, baizik eta erasoa egiteko baimena eskuratzeko, estatu askotan, horien artean Estatu Espainola eta baita frantsesa ere, eta hortik dator hau guztia, Pegasus erostearen arrazoia eta Pegasus herritarren eta politikari eta baita ere herrigintzako sektoreen gana erabiltzea. Gai salatuta, Kote Kabezudok kartzelan segituko du, behin-behineko espetzaldia bihar amaituko da, baina ez da kartzelatik aterako. Betetzen dituen beste zigor batzuen ondorioz. Iragarri dute sententzian gutxienez 8 espetxe urte ezarriko dizkiotela. Behin-behineko espetxean 4 urte betetzeak ez dio askatasunik ekarriko Kote Kabezudori. Bihar iraunguiko da Gipuzkoako probintzia auzitegian epaitu duten argazkilariaren kartzelaldia. 4 urtekoa baita sententzia atera arte badazpadako espetzaldian gehienez egin daitekeen denbora. Egina zuten akusazioek luzatzeko eskaera, baina ez da aintzat hartu. Hala ere, epaimahaiak zehaztu du Kabezudok espetxean jarraituko duela aurrez ezarritako beste 2 zigorren ondorioz. Esan dute martxoan beste 2 zigor betetzen hasi zela, 5 eta 7 hilabetekoak, eta horiek aski motibo direla akusatuak kartzelan jarraitzeko. Beraz, aurretik ezarritako zigorrei lotuta da auzitegiaren erabakia eta ez behin-behineko kartzelaldia luzatzeari lotuta.
protesta bateratua egin dute Alkontza eta Emobiliko grebalariek hiritartaldeko lantegiko beharginek autokarabana egin dute Lazkaotik Ormaiztegira. Bi plantako langileak greban mugabean daude. Alkontzakoek zuzendaritzak kaletutako 25 beharginen kontra eta Emobilitikoek lan hitzarmen duinaren alde. Hala, gaurko protestan, hiritar kooperatibaren jarrera salatu dute. Gaur goizeko 6:30 basauden patrullakan, Alkontzan, eta 7:00 utziagotan, torri dira Eskirolako ez da bere, autobusez. Sartu dira eurek, eta gu joan gara Gipuzkoara, ze genukan kotxe karabana Adunakoekin, Gemakoekin, horrek dira Emobilitikoak, ze daude greba mugagabean ere, eta Gemakoak daude konbenio bat, hitzarmen baten alde borrokatzen, eta, kotxe karabanan egon gara 120 kotxe gutxi gora bera, hasi gara Lazkaotik, eta bukatu duguan Ormaiztegiko enpresaren taierren. Eta moztu dugu errepidean eskatxo bat, eta Orain Gasteizeragoaz, kirogeldegitako langileek protesta egin dute eta Arabako metaleko sektoreko langileek hitzarmen duinaren alde grebara deitu dute maiatzaren 18-erako. Estina Laun lankideak horren berri emango digu. Araban ere sindikatu abertzaleek deialdi propioak egin zituzten beraien kabuz, Komisiones Obreras eta UGT ordea elkarrekin atera ziren kaleetara. Hitzordu nagusiak Gasteizen eman ziren. Soldaten igoeraren eta prekarietatearen aurkako borrokan jarri dute ardatz aldarriek, besteak beste. Zentzu horretan, metalaren sektorean nabarmendu da mobilizazioei dagokionez, izan ere 3 greba egun registratu dituzte maiatzerako. Baina ez dira bakarrak, Gasteizko kirol instalazioetako langileek ere greba deialdia egingo dute maiatzaren 14 eta 14 bitartean ez badute lehenengo patronalarekin akordiorik lortzen. Esan beharra dago, sektore honetan, azken 10 urte hauetan, 10% erosalmen baten galera izan dugula, eta alde horretatik uste dugu orain esfortzua enpresei dagokiela, ez? Orduan, ikusiko dugu bihar daukagun bileran ze ematen duen, eta, ez baldin badaude aurrera pausorik, esan dakoa, posegunetako greba egingo genuke datorren aste. Eta ekonomiarekin jarraiki, Labek Baionan egitera doan biltzar nagusiak mugarria jarriko du sindikatu abertzalearen historian. Aldaketa sakonak ekarriko baititu. Garbine Aranburu eta Igor Arroyo izango dira Labeko buru, batera 2027 arte. Biltzar nagusiko irudia. Ipar Euskal Herrian ere egokia da egitea biltzar nagusia, baina gainera apustu horren atzean badaude 2 erronka. Alde batetik, guk sindikatu nazional bakarra izanik, iruditzen zaigu badugula ardura berezia Euskal langileek behar duten estrategia nazionala garatzeko eta mugaz gaindiko sindikalismo bat praktikan jartzeko. Eta horretara goaz. Eta bigarrenik, Ipar Euskal Herrian sortu eta 22 urte pasa direnean, badela momentua ere Ipar Euskal Herrian Laben egitasmoa indartzeko eta zabaltzeko. Eta Ipar Euskal Herriko gazteek goi-mailako ikasketak euskaraz egin ahal izatea aldarrikatzeko kanpaina abiatu du Zutik Gazte mugimenduak eta 2 bide hartu ditu horretarako. Gutun honen izenpetzaileok ondorengoak eskatzen dizkizuegu. UPPako lehendakaritzari heldu diren ikasturteetan zuen esku dagoen guztia egiteko Ipar Euskal Herrian kokatuak diren kampusetan zuen eskaintzan dauden ikasketa guztiak euskaraz ere eskaintzeko. Pirineo Atlantzetako Hezkuntza Nazionalaren zerbitzuen zuzendaritzari
eta Baionako ikuskaritzari goi mailako formakuntza profesionalean ere euskarazko aukerak plantan emateko. Euskal Herriko Unibertsitateko errektoratzari Ipar Euskal Herriko ikasleentzako sarbide ibilbide berezitu bat sortzeko, ez gaitezen ikasle atzerritarren pareko izan. Eta hezkuntza zizpide Euskalgaintzaren Kontseiluak salatu du paiaren xedea euskarazko irakaskuntza oztopatzea dela. Izan ere, Nafarren arteko berdintasunaren aurkako kolpea da, ingelesez irakasteko programa eredu bihurtzeko erabakia Paul Bilbao idazkari nagusiaren esanetan. Eskubideen fatxada jarri nahi izan dieten arren, larunbatean Iruñean egingo den mobilizazioan parte hartzeko deia berretsi du gainera. Joan den astean horren alde egin zuten PSNek eta UPNek 350 lanpostu egonkortu dituztela argudiotzat erabilita. Erabakia oso larria eta Nafarren aurkako berdintasunaren aurkako kolpea da, Bilbaoren arabera, eta euskarak hezkuntzan duen lekuarekin alderatu du. Egungo hezkuntza ereduak milaka haur eta gazteri ukatzen dio euskara ezagutzeko eskubidea, eta euskararen gutxieneko noziorik gabe uzten ditu. Bestalde, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak aurtengo lan eskaintza publikoaren berri eman die sindikatuei. Orotara 6.300 lanpostu baino gehiago eskainiko dituzte. Irakasleentzat izango dira gehienak 4.397. Horietaz gain 985 lanpostu izango dira lan legepeko langileentzat, eta 2022ko birjartze tasari dagozkion 1000 lanpostu ere eskainiko dituzte. Hezkuntza Sailak azaldu du aurrerago argitaratuko dituela deialdiak eta orduan zehaztuko dutela noiz izango diren probak. Bestalde, ELA sindikatuak adierazi du Eusko Jaurlaritzak eskainiko dituen plazak ez direla nahikoak. Euskal Autonomia Erkidegoko irakaskuntza publikoan 13.000 behin-behineko langile daudelako. Legearen arabera behin-behinekotasun tasa 8% murriztu behar da, baina proposamen horrekin helburua betetzea ezinezkoa dela ohartarazi du sindikatuak. Gai salatuta berriz, larunbat gauean Santurtzin izandako sexu eraso bat ikertzen ari da ertzaintza. Gizonezko batek salatu du beste gizon batek bortzatu egin zuela Portuko plazan. Hain zuzen ere, San Jorge jaiak ospatu dituzte herrian asteburuan, eta gizonezkoak salatu duenez, kontzertuak egin zituzten ingurutik hurbil. Ez da asteburuko eraso bakarreko gaiei helduz baliteke abortatzeko eskubide konstituzionalean ateratzea egiteko prest egotea Amerikako Estatu Batuetako gorena. Hori filtratu du behintzat politiko hedabideak. Atzera pausoak botatzen ari gara. 1973 lortutako eskuaila bat da, bat zen. Eta hau gertatzen bada, Mexiko bezala pasauko da, ez? Egongo dela, estatu batzuk non abortua librea izango dan, eta beste batzuk non abortua klandestinoak izan behar diaz. Ez abortua libre ez izatea, ez da esaten, ez da zela egon bihar abortuak. Hori borrokatu behar dutenak, ez? Eta hainbat politiko, zuk esan duzu moduan, kristonezko atzera pauso bat da, ezin da bermatu, ez? Bakoitzaren askatasun pribatu moduan, hau oso garrantzitsua da, niretzako, eta emakume guztientzako.
Eta Amerikako estatu batutatik Ukrainara jauzi, Europako batasuna gero eta hurbilago dago petrolio Errusiarren importazioa debekatzetik. Alemania zen petrolioaren debekuarekin zalantza gehien zuen herrialdetako bat, baina Moskuk joan den astean Poloniari eta Bulgariari gas hornidura mozteko hartutako erabakiak jarrerak hurbildu ditu Berlinen eta Bruselaren artean. Halaxe heldu dio gaiari gurean Ane Irazabal kazetariak. Eztanda egin baino lehenago, edo gerraren fase berriak eztanda egin baino lehenago, Alemaniara importatzen zen gasaren 95% Errusiatik zetorren. Orduan, azken urteetan, Alemaniaren estrategia beti izan da, Errusiatik gasa ekartzea, ez du diversifikatu, hau da oso menpekoa zen, eta orduan, gerrak eztanda egin zuenean, eta zigor ekonomikoi buruz hitz egiten hasi zirenean, Alemaniak poliki-poliki erabaki zuen nola dibertsifikatu daiteken aurrerantzean hori, klaro, hori ez dator egun batetik bestera, ez? Orduan, alde batetik egin duena izan da Katarrekin akordio bat sinatu, eta Katarretik gas likidotua ekarri, baina, klaro, horretarako azpigipro berriak eraiki behar ditu hori transformatzeko, eta horretan ari da momentu honetan. Eta beste alde batetik, nolabait hasi da erabakiak hartzen, jendeari gasa aurrezten eskatzeko. Hemen kontuan izan behar da, Ukrainako gerrak bat egin duela, Alemaniako zentral nuklearren itxierarekin. 2022an itxi behar dituzte geratzen diren azken 3 zentral nuklearrak, eta orduan, beste teorietako bat da, agian zentral nuklear horiek irekita mantenduko dituztela, azkenean Errusiak bere mehatxuak betetzen baditu, eta hemen ere iturria izten badu, ez? Azken erabaki Alemaniarena izan da petrolearekiko, petrolearen gainean Errusiarekiko zuen menpekotasuna ere gutxitzea, hori lortu du, asko lortu du, une honetan 12% dago, eta prest dago, edo hori esan du behintzat Alemaniako ekonomia ministroak, Robert Habekek, prest dago Errusiako petrolioari embargo bat ezartzeko. Eta kulturari dagokionez 10 urteko ibilbidearen ostean, euskal pop erradikalaren aintzindari bilbotarrek musika tresnak utziko dituzte. Taldearen ziklo historikoa eta funtzioa amaitutzat eman baitute. Jarraian Jaskel, minutu batean. Hemen Espainia bastean, goian bego, zuen musika honena jartzen! Eta kulturarekin jarraiki maiatzaren 13-tik 15-era sormene jaialdia ospatuko da Galdakaon. Sormene sorkuntzaren plaza berriro ere bueltan izango da.
Eta eguneko kontuak horrela iritzi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan bulego taldearekin agurtuko zaituztegu. Beraz, gustatuko zaizuelakoan besterik ez guraldetik, hauek izan dira egunak arratsaldeko 7:30 arte eman dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eu atarian. Eta gogoratu 8:00 bueltan izango garela. Ondo izan eta orain arte. Japoniarra da. Egingo dugu Japoniako sukaldaritzako platerik ospetsuena. Sushi. Arroza japoniarra oso txikia da eta borobila. Eta egin behar duguna da sushi egiteko da almidoia kendu. Hortarako ur dexente botako dugu eta eskuarekin mugituko dugu. Pixkanaka ura txuri agatuko da. Hori almidoia da. Hori gertatzean, jungo da raskara eta ura kenduko dugu. Hola kentzen dugu eta berriz betetzen dugu. Eta hola, ez dakitzen bat aldiz, lortu behar dugu ura gardena egotia. Egin dezakegu hau 8 aldiz, lasai asko. Baina beti eskuarekin. Horrela arroza ez da apurtuko. Oso garrantzitsua da arroza ez apurtzea. Horregatik oso garrantzitsua ere da arroz ona erabiltzea. Ura oso txuri-txuria dago, orduan egingo duguna da, ura hau arraskan kenduko dugu. Ados? Begarren aldia, hola jarraituko dugu mugitzen. Ura berriz txurituko da eta aldatuko dugu. Badego hemen arroza ja ura gardena dago. Orduan ja, guazen ura kentzea. Garbitu dugu 8 aldiz. Baina ja ez du almidoirik. Lehorra guztien dugu, eta orain hemen daukagu lapiko bat. Hor botako dugu arroza. Daukagu arroza eta hemen daukagu ura. Zenbat ur? Bada neurri bat arroz eta laurdena. Neurri bat eta laurdena. Ur. Eta dugu, hola, ura. Ez du gatzik, ez du ezerre. Tapatuko dugu. Tapak ondo itxi behar du. Eta sua tope jarriko dugu. Egiten ari da, orduan. Horai, jaitsiko dugu sua minimora. Eta utziko dugu hor. Egosten izan dugu 8 minutu. Bitartean, aliñoa prestatuko dugu. Hortarako daukagu hemen gatza. Azukrea. Eta ozpina. Esan daiteke arroz ozpina edo kasu honetan sagar ozpina da. Eta gain, nahaztu behar dugu ondo azukrea eta gatza desegin arte. Eta hemen dezue nahasketa prest. Urari gabe geratu da, orduan, orain, itzaliko dugu sua.
Eta hor beste 8 minutu utziko dugu. Badegu arroza, orduan botako dugu bandeja baten eta abaniko batekin aireatuko dugu arroza. Epeltzen denen, egingo duguna da aliñoa botako dugu. Bero desente aldu dugu, orduan orain aliño pixka botako dugu. Eta jarraituko dugu aireatzen eta nahazten. Inoiz dugu zapaldu behar arroza. Horregatik espatula batekin nahaztu behar dugu. Arrozak xugatuko dugu aliñoa. Eta lehorra geratuko zaigu. Pixka bat dutako dugu. Eta honekin nahiko izango dugu. Ondo nahaztuko dugu eta erreserbatuko dugu. Zapi garbi batekin tapalduta. Orduan hasiko geha zenoriloarekin. Botako dugu gatza, eta da, hor, eta eskaldatuko dugu minutu bat. Berdin egingo dugu, zaintzuriekin, lekekin eta azkenik brokoliarekin. Bueno, baitugu ja gozia. Hemen dago ja zenoriloa, zaintzuria, lekak eta brokolia. Eta orduan orain ingo ditugu tomatiak. Hortarako, tomatiak zurituta daude. Orduan orain 3 zatitan ingo dugu erdi bakoitza. Eta barrukoak kenduko diogu. Arabia besterik ez. Gordetzeko. Bale, eta tomate hauek eukitzean, horaxen. Egin da, hemen daukagu soja saltsa bat. Soja pixkat gaietikan botako dugu. Horrela, tomateak soja hori xurgatuko dute. Tanta bat horillo eta shiitake zatiak plantxan egingo dugu. Hortxe markatuko ditugu. Alde batetikan, gero buelta emango diogu, gatz pixkat. Eta izango ditugu ja, barazki guztiak prest. Bueno, hemen daukagu ja arroza.